Udebarrian, komulgaten joan, eta txantel bat emote dena badek. Pasko, izatez, Udebarri. Bai. Eta zelan zen. Kanta bat peukeun horrak. Nabo lora, nabo lora da, etor din dira, bilioa sotarrak elizeara. Eso, ase. Eta izaten zen, pasko aldi. Nabo lora da. Sakristire gaitutena badek. Eta zer. Eta beste, eta beste, eta julanoka zer, eta beste, eta zem eta bider ezare etorriko mulgaten, edo eliz zemen mesa utzin duzu zurtien.